Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Eta gaurkoan herriz herri geldiunea Aranguren ibarran egin du. Aranguren ibarra 8 herriz osatutako ibarra dugu. Gaurkoan Xaloa Telebista Aranguren ibarrera etorri da eta hementxe gaude. Aranguren ibarreko egoeraren berri jakin nahian, bertako zinegotzi Iñakirekin. Jefa Iñaki, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon. Ongi eta zuen. Bai, agitzongi hementxe, jakin, aber nolakoa den zuen herria. Konta iguzu pixka bat, lehenbiziko, nor zarazu, nor dugu Iñaki Goñi? Aranguren ibarreko, edo Mutiloako herritar bat, Iruñan jaioa, Arrosadia auzoan, baina hona etorri nintzen, orain dela 6 urte edo, eta ordundi, hemen bizi naiz. Eta hemengoa sentitzen zara? Bai, haiko ongi hartu naute, bai. Herri hona da bizitzeko? Bai. Zuk uste duzu baietz? Bai, nahiko lasaia, denetari dago, herri politak, eta Iruña oso gertu, eta bai, gutxo gara bera denetarik dagoela esango nuke. Edarki. Zinegotzia, EH Bilduko zinegotzia zara, Aranguren ibarreko udalean. Zenbagarren urtea duzuzuk udal batzan? Ni hasi nintzen legislatura honetan, beraz, 2 urte eta hilabete batzuk, gara batzat. Legislatura hau hasi zenetik. Eta okerrez banago, EH Bilduko zinegotzi bakarra zara? Bakarra. Nola dara mazu hori? Pentsatzen dut ez dela erresa izanen, ez? Bakarra izanik? Ez da erresa, egia esan ere ez nago oso leku, ez dakit, zail batean edo, baina bai, lan pila bat dago, nahi duzun guztia egin dezakezu edo saia zaitezke egiten, eta horrek da lan potola. Eta zure ustez, nola dago, edo nola ikusten duzuzuk Aranguren ibarra? Aranguren ibarra berez nahiko ongi ikusten dut. Gauza politak egin dira, gutxi gora bera gizarte maila guztiak edo daude nahiko ongi edo, ez dut esango, ez dagoela inor baztertua edo, hori bai. Gauza askotan egiten dira edo nahi egiten dira gauzak, euskara mailan ere, baina, suposatzen dut ere, askoz ere harago jagatu gaitezkela, eta horretara erretorri gara, ere? Aipatu duzu euskara, nola dago pixka bat euskararen egoera hemen inguruan? Gero eta gehiago entzuten da. Entzuten da. Herri askotan, herri batzuetan egiten du, nahiko zabaldua dago, adibidez Labianon ikusi ditugu umeak euskaraz jolasten kalean, hori oso polita da, eta baina Iruña herrian ezoikoa. Baina gero badaukazu hemen Mutiloa, Iruñetik gertu, non ez da inbeste entzuten, gero eta gehiago, familiak berriak etorretzen dira, eta behekin hitz egiten dute, eredua orain dela urte batzuk jarri ziren, eta orduan horrek ere suposatzen du euskaren zabalkunde pixkat, eta gero eta gehiago. Gero eta gehiago, poliki, baina gero eta gehiago, ongi dago. Eta momentu honetan zeintzu dire udalaren berehalako erronkak? Gastu potoloenak edo dituztenak, osasunetxea berritzen, zabaltzen ari garela, handitzen, 10.000 biztanle baino gehiago garelako, behar dugu osasunetxe handiago bat. Eta gero, lursailak ari garela lortzen, etorkizunean eskola berria egiteko. Berria egiteko. Orain arte eskola bakarra dukagu, non dago A eredua, D eredua eta G eredua, eta etorkizunean beste eskola bat egingo da, eta alkatetzak eskatu zuen D eredurako bideratzea. D eredurako. Hezkuntzatik ongi ikusi
ikusita dago, baina, bueno, hor dago. Ikusteke dago, ez? Hori da. Eta zure ustez, ze arlotan dago sakondu beharra, edo ze arlotan ikusten duzuzuk dagoela utxune handi bat? Utxune handi bat, nik berez euskaran ikusten dut oraindik utxune handia, ikusten ditudalako baliabideak askoz ere harago joateko. Egin zen, euskara ordenantza bat daukagu, baina ez da garatu. Pixkanaka zerbait egiten da, baina beti bezala, batzutan, arazo bat baliz bezala ikusten da euskara, eta zaila da aurrera pausuak ematea, ez? Eta gauza gehiago eskaintzea euskaraz, eta horretan guk ikusten ditugu gabezi oraindik handiak. Euskara hori erderarekin parekatzeko. Baina hor arazoak ze ikusten duzu administrazioaren aldetikan? Ere bai. ez? Ere bai. Bai. Nik uste dut askotan aitzakiak hartzen direla edo gauza gehiago ez deseskintzeko euskaraz eta nik uste dut oraindik ere askoz ere gauza gehiago egin daitezke. Eta zu zinegotzi bezala, zein da zuretzako bizi duzu momenturik txarrena? Eta honena. Igual ez duzu txarrik, eta dena da hona bizi duzu. Ez dut bizi horrela momentuz, momentu txar bat eta ez momentu onon bat, egia da. Gauza txarrak, ikusten duzunean, ez dela egingo ez duk nahi zenukena edo horrelako zerbait, edo ikusten duzunean iritziak edo ematen diren argumentuak justu kontrakoak direla edo hori zaila da jasotzen edo ulertzeko. Eta honena, azkenean jendea edo gertukoek nahi duten gauza proposatzeko eta zarela medioa edo, eta hori, neko polita da. Eta orain politika egintzan zaudela, ze ekarpen egin dizu politika egintzan ibiltzak? Edo momentu honetan, politika egintzan sartu da zaude, ze balorazio egiten duzu? Asko ikasten da. Gai askotaz hitz egiten da. Ulertzen duzu gutxi gora bera administrazioa nola funtzionatzen duen, politikak nola funtzionatzen duen, gauza honekin eta txarrekin, baina bizitzako beste gauza askotan bezala, ez? Ederki, eta autokritika bat egiten bali mazenuke, zertan ez duzu ongi egin zure ustez? Nik uste dut oraindik ez dugula lortu oso ongi gure jendea edo elkarlanean aritzea eta proposatzea eta ikustea zer nahi dugun, nola lortu nahi dugun, nahi ditugun gauzak, badakigu jende asko dagoela, hemen gaude, ezker abertzalea inoiz ezen hemen aurkeztu, eta H. Bildu bezala aurkeztu genuen lehenbiziko zerrenda, legislatura honetan. Lehenengo aldia da, udaletxean zaudetela. Udaletxean gaudela eta aurkeztu egin dugula gure buruan. Eta zinegotzi bat lortu genuen, ni izan zena, ni izan nintzena. Eta badakigu, hautesleago daukagula atzean, baina ez dakigu, ez dugu beraiekin formula aurkitu jakiteko, nola nahi duten, gutxi gora bera, badakigu gutxi gora bera zer nahi duten, nola lortu edo nola egin indarra. Orduan ikusten duzuna da hurrengorako sakondu beharko zela hori ez zuen arteko... Batzea edo... Eta azkeneko galdera, zein da zure helburu nagusia? Nire helburu nagusia, ikustaraztea hemen badagoela ezkerreko eta euskaldun pentsamendua eta horrelako politikak egin nahi dituen jendeak eta ikustaraztea eta alba da lortzea alde horretatik politika gehiago egitea. Eta jarraitzea ez, udaletxean parte nagusi bat izaten edo gero eta... Hombre, indar gehiagokin hori da. Hori da, izango litzateke polita ere, bai. Oso ongi Iñaki, ez zaitut denbora gehiago kenduko, hau izan da dena? Eskerrik asko. Ez da horreinen astu nahi izan, ez? Ez. Mila esker tartetxo eskaintzegatik eta espero dezagun aurrera segitzea zuek eta horixe, ongi segi. Eskerrik asko. Egunen gara, bale? Bai. Venga. Eskerrik asko. Aio.
Eta oraingoan Aranguren Ibarreko kulturetxera etorri gara, zehazki Mutiloan kokatua dago, eta hementxe nire ondoan dugu Nora Bengotxea, kulturetxeko, zuk errango duzu, kulturetxeko kulturkudeatzailea edo teknikaria. Hori da. Bueno, zer moduz? Oso ondo, primeran, hemen Ibarrean. Argitzongi, konta iguzu pixka bat zuretzako nola dagoen Arangurengo Ibarra kulturalki? Arangurengo Ibarra azkeneko urteotan aldaketa handiak jasan ditu, bereziki geroz eta handiagoak garelako eta geroz eta jende gehiago bizi delako hemen. Orain dela 20 urte edo 2000 biztanle ginen, eta aurten ikustu eta 10.300 pertsonetan dagoela biztanleria, ez? Beraz, aldatu da, baina ez bakarrik kopuruan, baizik eta bakoitzaren berezitasunetan, ez? Jende gehiago etorri da, gazteagoa, ume gehiago, zaharrak zirenak zahartu dira baita, beraz, geroz eta zabalago eta interesanteago da. Eta herriko jagoa bada. Bai, baita ere. Eta ze ekintza burutzen dituzue urtean zehar? Hemen kulturetxean bertan egiten duguna da programazioa, kulturetxe guztietan bezala, eta kurtsoak urtean zehar. Urritik ekainera gutxi gora bera, zenbait aktibitate ditugu, bai zinemarekin erlazionatuta, arte eskenikoekin, dantza, antzerkia, musika, tailerrak, irakurketa tailerrak, antzerki tailerra, eta aktibitate ugari. Baina hemendik kanpo ere gauzak antolatzen ditugu, bai Ibarreko herrietan, baita ere Mutiloan nolabait zentru bezala, eta noski jaiak. Ja, bai. Hori ezin dugu ahaztu. Eta bereziki interesa pizten duten ekintzak zeintzuk izaten dira do? Jendia esperuan dagona ekintza horretarako bereziki? Esan dezakegu, eskerrak eman behar ditugula, hemen antzez tokian ematen diren ekitaldiak oso erantzun ona dutelako, bai umeentzako direnak, bai helduentzako antzerkia, musika eta baita ere zinemaren inguruan egiten ditugun ekitaldi guztiak. Beraz, publikoaren arabera, segun eta zenolako pertsonari galdetzen diozun, izango du hor gauza interesgarriago bat edo beste bat etortzeko grinan dagoela, ez? Baina badaude zenbait ekitaldi, ezakit pirritx eta porrotxek atzen ditugunan, Euskarel ekitaldiak kulturetxean egin ordez, polikirolegian egiten ditugeuna, han 800 persona sartzen direlako, interes handia dutenak, bai. Eta zuk uste duzu Arangurengo Ibarreko kulturaren arloa anitza dela? Bai. Edo eskaintza, kultura eskaintza anitza dela? Bai, nik uste dut, saiatzen gara gutxienez eskaintza guztien gustora egiteko, ez? Lan handia egiten dugu horrekin, baina gero udaletxeko beste arloekin lan estua egiten dugu, ez? Euskal arloarekin, naturgunearekin. Badaukagu ere gazte arlo bat, hemen Aranetxea edo gazteen etxea, gaztetxe publiko bat daukagu, lan bikaina egiten dutena, eta beraiekin ere lan egiten dugu, beraz, gure eskaintza ez da bakarrik kulturaren arlotik ateratzen den eskaintza bat, baizik eta udaleko beste arloekin antolatuta egiten ditugun proposamenak. Elkarlanean. Elkarlana oso importantea da. Ze gauzak ez dira irla independenteak eta bakarrik ibili behar direnak, ez? Baizik eta Euskal Arloarekin Euskal Ekitaldiak lantzen ditugu, zerbitzu sozialekin ere igual emakumearekin zerikusia duten pelikulak, eta horrelako elkarlana egitea gustatzen zaigu, eta modu horretan eskaintza geroz eta anitzagoa izatea. Pentsatzen dut horren bertze eskaintza egiteak edo zailtasunak izango dituela, ez? Bueno, egutegi aldetik pixko bat komplikatua da, ez? Ez bakarrik hemen edozein kulturetxean, neguan edo geroz eta eskaintza gehiago egiten da, zeren, guztiak etxean gaude eta nahiago dugu antzerkira joatea edo uda ezberdina da. Zailtasun handiena igual izan liteke publikoain ezberdin eta perfila ezberdinekin izaterakoan guztientzat zerbait antolatzea, ez? Eta zailtasun horiek gainditzeko jartzen duzue zerbait ere martxan? Belarriak, erne izan, ez? Herritarrei entzun adibidez, ez? Baina ez bakarrik herritarrei, nik uste dut kulturarloan guziek, udal guztietan eta
Belarriak oso erne eta begiak ere oso irekiak izan behar ditugula alde batetik biztanleriari entzuteko, baina baita ere arte eskenikoetan egiten diren eskaintzak geroz eta zabalagoak direlako, krisiak normalean ekartzen dituzte proposamen berriak, imaginazio gehiago, eta orduan erne egon behar zara, bai biztanleriari entzuteko, bai merkatuan nolabait dagoena, ikusteko aldaketak, arriskuak hartzeko, eta orduan nik uste dut hor, erronka piloa daudela beti, kulturarloetan, ezin zara lokartu. Eta nola antolatzen zarete kulturekintzoiek aurrera eramateko? Bueno, badaukagu aurrekontu bat, eta horren arabera prestatzen ditugu gure ekitaldiak, saiatzen gara nolabait proportzio bat egoteko, umentzako zenbait ekitaldi, zinemarako ezakizen, hori ja nolabait saiatzen zara automatikoki egiten edo, eta beti bezala jende gutxi gara, hemen kulturetzean, eta lan asko egin ez da ilusioz. Erran duzu aurrekontua, ze aurrekontu badu hemen kulturetxeak? Bueno, nik uste dut, Aranguren Ibarreko udalak kulturaren alde apostua egin du beti. Egia da krisialdia etortzerakoan, guztiek izan genitula murrizketak, baina ez bakarriku, arlo guztiak, eta hala ere hemen apostua egin da kulturatxearen alde. Egon zen bere momentuan kulturetxe berri bat egiteko proposamena, aurre kontuetan diru asko sartu behar zen, baina populazioa poliki igotzen joan zenez, erabaki zen, importanteagoa zela barruan dagoena, ingurunean duguna baino, ez? Egia da, orain 10.300 pertsonekin, 160 eserlekuko antzestokia txikia geratzen ari zaigula, eta hurrengo urteetan hor esfortzu bat edo behar hori bete beharko dela. Momentuz, eskola handitzen ari da, eta gauza hauek bukatzen direnean, eta nahi dugu datorren urterako kulturari ematen diogun dirua handitzea. Suposatzen dut, lortuko dugula. Orduan pentsatzen dut, erranduzunen arabera, Aranguren Ibarra kulturalki mugitua dela, herri mugitua dela. Bai, ditugu kolektibo talde asko, euskara taldearekin, joaldunak, abesbatza, emakumeen elkarte bat badago ere, tailer eta aktibitate asko egiten dituztela, Aranetxea, lehen aipatu dizudana, asko mugitzen direnak eta gero handitzen direnean edo nolabait beste taldetara pasatzen direla, eta gero baita ere Ibarrean zehar dauden herrietan kontseiluek lan handia egiten dute eta beraiek adibidez antolatzen dituzte beraien jaiak, badaukate diru aurrekontu bat eta beraiek nolabait elkarlanean aukeratzen dute zer egin nahi duten. Alde horretatik oso aberatsa da. Ibarreko herririk handiena hementxe Mutiloa da. Eta ja bukatzeko azkeneko aldera, etorkizunera begira, erronka edo helburu nagusirik? Lehen komentatu duguna, oso erne egotea begiak eta belarriak irekiak izatea, nik esango nuke orain arte bezala jarraitzea, zeren biztanleriak oso erantzunena ematen digu, eta gustatuko litzaiguke biztanle berriak ere horretan sartzea, hemendik urte batzutara igual kulturetxe berri bat, baina gauza horiek poliki egin behar dira eta ondo pentsatuz. Hori da, eta erronka egunero lan egitea eta oso erne. Oso ongi, Nora. Eskerrik asko tartetxo eskaintzagatik, interesgarri iduritu zaigu egitan hemen duzen kultura mugimendu hori eta eskaintzen dituzen gauzaiek, beraz ongi segi eta hemendik urte batzutara kulturetxe berria duzen. Gonbidatuko zaitzuztegu, eta zorionak zuei programagatik ere. Eskerrik asko, gero arte. Eta Aranguren Ibarran jarraitzen dugu, eta Arangurenen bertan etxe rurala duen gizonezko bat dugu hemen, gurekin. Koldo Larrea, egunon Koldo, zer moduz? Ongi, egunon. Eta Koldo Larreak Jauregi izeneko etxe rurala du hemen, Aranguren Ibarran. Aranguren herrian gainera duzu etxe rurala. Bai. Nola sortu zen etxe rurala egitaren ideia? Nire etxea oso ondia denez, Bai. eta konponketa desente behar
zuenez, aprobetxatu genuen obra handiago egiteko eta garai hartan zirudien landa etxe bat, hombre, zen negozio, baina, laguntza dezente eta horregatik. Horregatik egin zenuten. Oso ongi, eta zenbat urte daramazuia etxe ruralarekin? Orain 13 urte. 13 urte, ja. Bai. Urte asko dira, ja, 13 urte. Bai. Eta hasieran sortu zenutenin nabaritu zen gerora begira krisia? Hasieran adibidez jende asko joaten zen eta gero nabaritu duzue krisia? Bai. Nabaritu da? Asko nabaritu da? Bai. Gutxiago? Eta orain badirudi movimentu pixka bat gehiago dagoela eta aurten adibidez udan nahiko desente joan da landa etxea. Ze abantaila ikusten dituzuzuk landa etxea izatearena? Abantaila, hombre, niretzat nire landa etxea alokatzen da logelatik eta abantaila da, normalean harremana bezeroekin desente daukago eta beste ikuspuntua ikusteko eta beste jende ezberdina ezagutzeko, polita da. Polita da. Claro, beste leku batera oporretara joan eta ez dago horrelako harremanik eta landa etxe batek eskaintzen duena da familiartasun hori, ez? Harreman hori. Bueno, nire kasuan, hori, logelatik alokatzen dela. Alokatzen dudanean etxe osoa normalean harremana gutxi. Gutxiago, ja. Giltzak eman, bildu eta normalean bukatzen da harremana. Eta zuk uste duzu landa etxeko turismo hau orain dagoela momentu honean? Bueno, hortxe. Baina, orain berreskuratzen ari da mugimentua, orduan poliki igotzen ari da berriro mugimendua. Eta pentsatzen dut zu ere bai, sartu zarela sare sozialen mundu horretan, hau da, interneten bai, baina sare sozialetan ez nago sartuta. Baina interneten web orrialdea baduzu? Bai, eta gero beste portaletan iragartzen dut landetxea. Rural, eskapada rural, adibidez. Eta nabaritzen duzu jendeak internet bidez egiten dituela reserva asko? Bai, normalean interneten bidez. Nizbenka agertzen da, hori, bezero baten bat, han mugikorran agertzen da iragarkia eta deitzen dute, badago lekurik gau bat pasatzeko eta hori, baita. Eta zuk uste dut eskaintzen duzula etxe ruralean logelak alokatzeko aukera eta baita ere etxe guztia? Bai, posiblea da, bai. Bi aukera? Bi aukera eta logelatik eskitzen du gozaria, besterik ez. Eta etxe guztia alokatzen duzunan dena libre? Sukaldea? Bai. Ongi. Eta zuretzako zein da etxe rural batek badun arrisko handiena edo mehatxua? Hotel batek eragiten dio etxe rural bateri adibidez? Bueno, orain krisisagatik hoteletan badaude eskaintza ona. Eta prezio, nire kasuan prezio arabera, ziaia antzekoa. Eta zerbitzu gehiago daukate. Orduan, bueno. Hor dago, ez? Eta gero alberge dezente daude orain, nire kasuan Iruñerrian, orduan. Eta Iruñan pisuak alokatzen dute. Denetarik. Orduan, kompetentzia asko, handia. Eta zu Arangurenen bizi zara? Bai. Uste duzu Arangurenek herri bizia duela? Polita dela bizitzeko eta ditu dela gauza handiz? Zu zer esan behar duzu? Garo, jaio nintzen bizi naiz, orduan, bai. Gustatzen zaizu? Bai, oso lasaia, herri txikia da. Erroldatua,
80 biztan inguru gaude, orduan oso lasaia. Eta Iruñetik oso hurbil dagoenez, Bai. 10 kilometro besterik ez, pues hori. Eta etorkizunera begira ze helburu dituzu etxe ruralakin? Bueno, esan egonen naiz, pues hori, jubilatu arte. Jubilatu arte. Gero ja ikusiko da zer egiten duzun. Bai, ja, aprobetxatuko du. Zuk bizitzeko eta zuk bidaiatzeko, beste etxe ruralak ezagutzeko, begira. Eta beste lekuak ezagutzeko, bai. Oso ongi, eta aldatuko zenuke zerbait hemengo Aranguren ibarretik? Pues bueno, hemen Aranan, zerbitzu onak dauzkago, eta, pues bueno, agian euskara pixka bat bultzatuko nuke. Orain, okerraz banago, badago euskara taldea eta horrek ere laguntzen du pixka bat euskara gero eta gehiago hitz egiten kalean, eta horrela, ez? Bai, gero eta gehiago entzuten da kalean, baina udalak implikatu behar du pixka bat gehiago. Oso. Hemen daukagu adibide bat, hori, parke infantil bakarrik erderaz. Eta hori, gauza horrek, udalak esforzu pixka bat handiago egin behar du. Osongi, Koldo, listo, hau izan da dena, eskerrik asko tartetxo hau eskaintzagatik guri, eta ongi segi, eta suerte etxe ruralarekin. Eskerrik asko. Gero arte. Bai, agur. Eta Koldo Larrearekin egon eta gero hementxe dugu Urtzi Alkasena, Irulegi Euskara taldeko kidetako bat. Egunon, Urtzi? Apa, egunon. Zer moduz? Hementxe, ongi, bai. Lehenbiziko gauza eskerrik asko gurekin hemen elkarrizketa egitera etortzeagatik. Eskertze dizugu kriston pila. Ez da zer. Bueno, konta iguzu pixka bat, noiz sortu zen Irulegi Euskara taldea? Bale, Irulegi sortu zen 2004an, elkartu ziren Ibarreko, Ibarreko batzuk, eta ari ziren Euskaren eguna ospatzen. Lehen esen egiten ezer, eta ziren bakarrik egun hori ospatzen. Zegoen Labianoko jendea, Arangurengo jendea, Mutiloko jendea, eta hasi ziren gauzak egiten. Eta gero 2004an egin zen elkartea. Paperekin eta egon ziren 2 urte lehenago gauzak egiten, eta 2004an paperetan sortu zen Irulegi Euskara taldea. Osea, erraten alda helburu bezala edo ideia sortu zela hasi zirelako batzuk prestatzen euskararen eguna, ez? Hori da. Eta hortik sortu zela, egin behar dugu elkarte bat edo dena delakoa. Bai, ez zegoen ezer, euskaldunak elkartzeko edo egun bat euskaldunak elkartzeko edo ziren euskaldun batzuk, baina batzuk ezagutzen zirela, hemengoak zirelako eta hori, baina ikusi zuten beharrezkoa zela egitea elkarte bat edo... Eta zenbat kideko osatzen duzu gaur egun taldea? Pentsatzen dut desberdin izan entzela hasierak eta... Gaur egun, dago alde batetik daude 10 pertsona, 12 pertsona, talde motor direnak, hilabetero bilerak egiten dituztenak, eta gero baskideak eta gero esan ezara baskidea, egiten duzu kota bat urtero, €20 urtero, eta izango dira €100 edo pertsona. Gero egunero edo hilabetero biltzen direnak eta gozak entolatzen dituztenak, 12 pertsona edo bilerak egiten dituztenak. Pentsatzen dut 8 herritako jendea egonen dela talde horretan sortua? Mutiloako jendea, Arangurengo jendea, Zolinako jendea, Labianoko jendea, hemen herri batzuk ilundein, ez da inor bizi, Tasoareko jendea eta herri guztietako jendea. Ze ekitaldi antolatzen dituzu gutxi gora bera urtean zehar?
Pentsatzen dut izango direla ekitaldi batzuk puntualak, ez? Urtero egiten ditugunak, errespetsuena edo ondiena izango zen Euskaren Astea. Maiatzaren lehenengo asteburuan edo aste horretan egiten da Euskaren Astea. Eta egiten da herri-herri egiten, urte bat mutiloan, beste atala dianon, egiten da aldatzen. Aldatzen. Asteko gauzak edo ekintzak egiten dira mutiloan, direla igual ikuskizun bat, edo antzerki bat edo, eta gero egun handia edo dira goizetik gauera, egiten da, jaten da aldatzen. Aldatzen. Ez aurten izan zen Zolina, adibidez. Eta gero, besorta hori aparte, egiten dugu olentxero, egiten dugu mutilado olentxero, hemen egiten dira, olentxero hemen, egiten da Arangurenen, gu ospatzen dugu, egiten dugu hemen, mutiloan egiten dena, da hundiena edo. Hundiena delako ez, Ibarreko hundiena. Hori da, azkenan 10.000 biztanle, eta, olentxeroa, eta gero egiten dugu Santo Tomas, ospatzen dugu, ateatzen gara bestera, dago kantu santzeko bat, elkartzen gara, iruleiko batzuk, eta egiten dugu Santo Tomas, egiten gara abesten eskale, eta nagusienak horiek dira. Gero, duela bi urte hasi ginen joaldunekin batera egiten nahi genuen mutilako jaia baino lehen egitea zerbait euskal kultura sustatzeko edo pixka bat, euskal kultura Ibarren ikus dezan edo ikusteko, eta hasi ginen egiten, sortu genuen Arangurengo joaldunak, eta horrekin ospatu genuen Euskal Herriko joaldun eguna, duela bi urte. Euskal Herriko joalduna, bai, etorri ziren, elkartu ginen, 80 piko joaldun, Euskal Herri osotik, Donosti, Gasteiztitik, Tafaiatik, Iruñerritik, Rosadia, Tarrabia, eta hori duela bi urte. Eta gero, ia zein genuen trikitiar eguna. Sartu dugu pizkatu egitura, urtero egitea zerbait. Zerbait desberdina euskararekin euskal kultura, mutiloan hori ikusteko, eta iaz trikitiar eguna. Eta urrengo urtean beste zerbait egingo dugu. Eta gutxe badera, gauza puntualak edo urtero egiten ditugunak horiek dira. Zer suposatzen du zuretzako Aranguren Ibarran euskara talde bat izateak? Azkenean, esan behar dugu, udaletxeetan dagoela euskara zerbitzua, joaten zara beste Ibarren uste dut ez dagoela, edo beste leku eta ez dagoela, eta azkenean, izatea euskara zerbitzu bat, importantea da, eta azkenean gauza batzuk egiten ditu, baina gero, euskara bat, talde bat izatea, egiten dituzu beste gauza batzuk, udaletxea ez dela... Arduratzen edo, ez? Hori da. Eta azkenean, mutiloa edo Aranguren Ibarra poliki esaten nahi du euskaldun gehiago, azkenean, dela, magoz urte hori urte, 2.000 biztanle ziren hemen, eta orain 10.000. Gero, adibidez, sartu genuen, lortu genuen eredua, eta poliki, garrantzitsua ikusten dut, esatea talde bat, euskara bultzatzeko edo... Helburu nagusiena baduzue momentu honetan? Alde batetik izaten dugula euskal kultura sustatzeko gaudela, baina alde batetik ere lan egiten dugu euskaren normalizazio prozesu horretan, ez? Bai hemen gauza batzuk egiten dira euskaraz eta kurtso batzuk egiten dituzte, baina ez gehiagin. Eta batzutan, egu egon bar gara hor gainean, esateko, bai, hau egin duzu, eta hau ez, baina benga. Horrekin. Orduan erraten alde erronka nagusiena momentu honetan dela, udalak ere bere aldetik paratzen dut zerbait ere gehiko euskararen alde ez da? Hori, bai egiten dela, baina batzutan egon bar zara hor gainean ikusteko, eta bai egin duzu hau, baina hau ez, venga. Eta pizka bat ikuste esaten, hemen dago jende euskalduna dagoela, bere eskubiak dituela eskatzeko gauzak eta egiteko gauzak harremanak udaletxearekin, edo orain gaude ere adiez osasun etxearekin, adiez nola 10.000 biztanle gora pasatu garela, orain pasatzen da konsultorio a zentro mediko, ez dakit nola 10.000 eta gero ez dakit nola den. Orduan, egingo dute berriz, ari da obrak egiten eta horren, aprobetxatzen, jarri pediatra euskaraz, jarri mediko euskaraz, bai. Lehen zegoen bat, bakarrik arratsaletan, berkario. Eta eguneroko horrelako gauzetan egotea gainean, hori lortzeko eta gure eskubiak direlako. Bai, dudari gabe. Eta zu hemen goazara? Edo hemen bizitzara? Hemen bizitzara, bai, 4 urte hemen bizitzen, bai. Zerbait aldatuko zenuke? Hemen Aranguren Ibarretik zerbait? Seguro, egongo dela aldatzeko. Egongo dela zerbait, bai. Ni bai esaten dut, azkenean,
ni beti esaten dut hori. Zaude, Iruñetik 5 minutura, baina igual Mutiloan ez, baina sartzen zara gero labianot, eta eske da beste... Zaude herri batean, ez? Bai, ikusten da herri kultura hori, da oso polita, azkenean bai daukagula hor vertederoa eta hori, baina, bueno, sartzen zara, dagoazu gero beso Irulegi, eta zereko mendiak eta sartzen zara, eta dago hori, askatasun hori ez dakit nola esan. Eta hori polita da, azkenean, bai, inutik gertu, azkenean joan barza Iruñera, gauzak egitera, ez dakizero lanera edo, baina gero da, bai mantentzen du herri txikiak, mantentzen dute herriko bizi hori, kaioten zara, eta hitz egiten duzu behatekin, bestekin. Besteakin. Lasaitasun hori, ez, eskaintzen duzu, ez hiriko kaos hori. Eta kotxeak hori. Bai. Bale, bueno, Urtzi, eskerrik asko elkarrezketa hau egite batik gurekin, eta artetxe hau eskaintza bati, baina eskatu behar dizut favore bat. Ja eraunten dituzu 4 urte hemen bizitzen, erakutsiko gaituzu herri honetako 3 zati edo 2 zati esanguratsuena zeintzu dira? Bai, gara ikustera. Bale, bi esker. Hala, gozi. Eta nora ekarri gaituzu orain? Bueno, daude, lehen esan zen bezala, Mutila bitin, no? Lehen ja dena Mutila, baina, eta hau izango da udaletxe plaza. Udaletxe berria, eta hemen etortzen da jendea poteatzera, Mutilbera taberna euskalduna dela, taberna batzuk, eta ostiraletan eta lagun batean hemen biltzen da, Mutilako jendea edo. Parke bat umentzako, eta... Taberna bilo bat, eta erranduzu hau Mutiloa... Beiti, hori da. Beiti. Bai, lehen bi herri banatzen ziren, ez? Elkarrekin daude, baina zen Mutila Beiti eta Mutila Goiti. Goiti, bale. Eta orain denari letzeo Mutiloa? Bai, handik kartel batzuk oraindik jartzen dutela Mutila Goiti, Mutila Beiti, baina dena Mutiloa. Orduan hemen bada ohitura hemen biltzeko, herritarrak biltzeko. Hori, hemen biltzen dira, Mutila Beitin bizitzen direnak. Gero Mutila Goiti dago beste plaza bat, Eguzki plaza, besan joaten dira, dago kulturetxea. Kulturetxea, egon garaia kulturetxea. Plaza horretan biltzen dira Mutila Koiko jendea. Bai, hemen basa da Mutila oso zabala dela, azkenean, ez dauka erdian plaza bat edo topagune bat, azkenean dauka hau, eta zuk bizitzen zara igual Mutila Goiti eta torna etortzeko kotxez. Zara, hori ez baita, baina, bueno. Bai, baina normalean kotxez ibiltzen, ja. Hemen, azkenean, ibar batean eta herri txikiekin egiten duzu dena kotxearekin. Dena kotxez, bai. Herri txikikoak, dena kotxez, eta hemen baita, azkenean. Hemendik etxareteko batzutan kotxez. Bai, normalen herri txikietan bizi direnak kotxez mugitzen dire, ohitura hori dago, así que... Oso ongi, hurrengo lekura joango gara, ez da? Bai, venga, etorri. Bueno, eta okerrez banago, osasun etxera ekarri gaituzu orain. Bai, hemen dago osasun etxea, ari dira orain obretan eta, esan dizuet lehen, ja, 1000 biztanletik pasa gara, eta egin behar dute erekun handiagoa eta zerbitzu gehiekin, eta hau da gure borrokako bat, mediko euskalduna lortzea, eta lortzen dugun, Eta bai, hemen daukagu parke hau, gero jaietan edo gu prejaietan egiten dugu hori joaldun eguna eta horreko hauzetan erabiltzen dugu gune hau, udaletxea jartzen du karpa bat eta eta jaietan gazteak erabiltzen dute eremu hau. Bestak egiteko nahi. Bale, oso ongi. Bueno, Urtzi, eskerrik asko bisita motzenagatikan, eskertzen dugu pilo bat, baina gu bertz herri batera joan barra gara orain, segitzera grabatzen. Oso ongi. Eskerrik asko eta ongi segi. Zuei, bai. Gero arte.
Eta hauxe izan da Aranguren Ibarreko eguna. Biharkoan bertze herri bat ezagutzeko aukera izango duzue. Bertzerik ez, bihar arte! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.